ospatua izateko. Erruki jaunak, Kristo erruki, erruki jaunak, errukinak igula jaiko guzti zantzua eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoinuz, jaiko gure jaunak, zure semeak mundua maite zuelako eta mundua salbatzeagatik heriotzara eraman zuen bere burua. Egizu guk ere maitasun bera izan dezagula beti, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ezekiel profetaren libururik, honela mintzo da jauna, nik irekiko ditut zuen hilobiak, ateraraziko zaituztet zuen hilobietatik, eta eramango zaituztet berriro Israelgo lurrera. Eta nik zuen hilobiak irekitzean eta zuen hobietatik ateratzean ere herri orduan ezagutuko duzue, ni naizela jauna, nire espiritua emango dizuen nik eta zuek bizi berrituko zerate. Eta zendo lurrean ezarriko zaituztet eta ezagutuko duzue, nik jaunek esan eta egin egiten dudala. Jaunak esanak. Zuk eman Jangoikoaren espiritua zuela bizi baita. Norbaitek Kristoren espiritua ez badu, hori ez da Kristorena. Kristo zuela badago ordea, gorputza hila dago pekatuagatik. Espiritua berriz, bizirik zuzentasunagatik. Jesus, hilen artetik piztu zuelaren espiritua zuela bizi bada. Jesus, hilen artetik piztu zuenak bizi eraziko ditu zuen gorputz zilkorrak ere, zuengan bizi den bere espirituaren bitartez. Jaunak esanak. Jaunak zuekin. Jesu Kristoren ebangelioa sartuaren liburutik. Aldi hartan, Lazaroen bi aiznek albistea bihar zioten Jesusi. Jauna, zuk maite duzuna gaixo dago. Jesusek hori aditzean esan zuen, gaitzau ez da hiltzeko gaitz, jangoikoaren aintzarako baizik. Gaitz honen bidez, jangoikoaren semea goretxia izan dadin. Maiteak zituen Jesusek, Marta, honen aizpa eta Lazaro. Hau gaixo zegoela entzunda ere, beste bi egunez, lehen zegoen lekuan jarraitu zuen, eta egun horien buruan honela esan zien bere ikaslei, goazen berriz ere Judeara. Etorri zen bada Jesus eta Lazaro lau egun haietan hilobian zegoela aurkitu zuen. Jesus zetorrela jakin zuenean, Marta bidera atera zitzaion, Maria berriz etxean gelditu zen. Martak esan zio Jesusi, jauna, zu hemen gertatu bazina, nire anai
eskaala guztia jangoikoak emango dizula. Jesusek erantzun zion, piztuko da zure anaia, eta Martak badaki piztuko dela piztuerakoan azken egunean. Eta Jesusek, ni naiz piztuera eta bizia, nigan sinisten duena, hilik ere biziko da. Eta nigan sinistuz bizi dena ez da inoiz hilko. Sinisten alduzu hori, eta Martak, bai jauna, sinisten dunik zuzerala Mesias jangoikoaren semea, mundu ontara etortzekoa zena. Jesusek, Maria eta harekin etorritako judutarrak negarrez ikusi zituenean, barru-barrutik kupiturik galdetu zien. Non sartu dezue? Mariak erantzun zion, jauna, zatoz eta ikus, eta Jesusek negarrari eman zion. Judutarrek orduan onena zioten begira zeinen maite zuen. Haietako batzuek berriz zioten, itsuari begiak ireki zizkion horrek, ez altzezaken egin hau hiletzen bila. Jesus garriro barrutik antxika, hilobira hurbildu zen, arkaitz zulo bat zen eta arrosa bat gainean. Jesusek esan zuen, ken arrosa hori. Hildakoaren arreba Martak esan zion, jauna, usaia dario, 4 egun baditu, eta Jesusek erantzun, ez aldizut esan sinisten baduzu, ikusiko duzula jangoikoaren eitza. Kendu zuten bada harria, orduan Jesusek begiak zerura jasorik onera entzun zuen. Aita, eskerrak zuri entzun didazulako. Nik badaki beti entzuten didazula, baina inguruan dauzkadan hauengatik esaten dizut. Zuk bidali duzula sinist dezaten. Hau esan da oio egin zuen ozenki, Lazaro, atera zaitez kanpora. Atera zen hilda zegoena, eskuinak odola zabiz lotuak zituela, eta aurpegia hiloialez estalia. Jesusek esan zien, aska ezazue eta utzi ibiltzen. Egin zuena ikusita, Mariaren eta Martaren etxera etorritako judutar asko sinistu zuen Jesusegan. Jaunak esanak. Gaurkoan, Darizumako 5. igande honetan, Lazaroren piztueraren evangelioa entzuten. Eta ohartzen gara, beste zenbait alditan bezala, evangeliotan agertzen zaigu, Jesusek jendearekin halako tratu pertsonalak biltzen zuela. Jesusek adiskideak zituen, eta Jesusek bere adiskideak maite zituen. Eta bere adiskideek ere maite zuten Jesus. Horregatik ikusten dugu, munduan egon duzen garaian, zer nolako tratu handia biltzen zuen oso jende ezberdinarekin. Eta gainera bere hizkuntzarik egin gabe. Hala ere, ohartzen gara, evangelioak irakurrita, 3 senide hauekin halako amistade berezi bat zeukela Jesusek. Lazaro, Marta eta Mariarekin. Beren etxera tarteka joaten baitzen. Evangeliotan ez zaigu agertzen, Jesusek egindako gauza guztien berri. Bakarra gutxi batzuk aipatzen zaizkigu evangeliotan. Baina gutxi horietan, behin baino gehiagotan azaltzen zaizkigu 3 senide hauek. Horrek ulertzen ematen dugu bere oso lagunak zirela. Eta ikusi dugu Jesus oso, esan genezake, momentu berezi batean, gaurko evangelioan ez dugu halako kulturarik, normalen ez zaigu modu hortan azaltzen, baina agertu zaigu Jesus negarrez. Jesus malkoak isuriz. Bere adiskidea hil zelako, baina esan genezake, batez ere oso garbi aipatzen digu evangelioak zein momentutan negar egin zuen Jesusek. Ez zuen negar egin, halako desesperazioa sentitzen zuelako. Ez da ere, bere adiskidearekin, edo bere halako distantzia edo separazioa eduki bat zuelako. Berak bazeki gero piztuko zuela. Negar egin zuen, bere adiskideak negarrez ikusi zituelako.
pensatuz, besteen sufrimenduarekin ere, Jesusen bihotzak upitu egiten da, eta upitu egiten da sakonki. Gaur ikusi dugu, negarari eman arte, eta halako esaten dugu, haintxika, barrurik haintxika aiatu zela, besteak hola ikusita, eta barruak esuriz. Ulertzen ematen dugu, Jesusek ez duela nahi, gu izan gaitezela, bihotz gogorrak, izan ditzadula arrizko bihotzak, baizik eta berearen antzeko haragizko bihotzak edukitzea nahi du Jesusek. Sufrimenduaren aurrean, injustiziaren aurrean, upitu egiten direnak, eta ingurukoen poza, ingurukoen alaitasuna ere konpartitzen saiatzen direnak. Hoxe da, Jesusek bere ejempluarekin, bere ereduarekin erakusten diguna. Ikusi dugu gaurko evangelioan, Jesusek bere irizpidea Lazaro nola piztu egin zuen. Eta evangelioetan ulertzen ematen zaigu mirari horrek halako oihartzun berezi bat eduki zuela. Ez da, esan genezake, bere mirari bakarra, estilo dutakoa, baina bai halako oihartzun berezi bat eduki zuela mirari horrek. Joan evangelistak, bere evangelioa pixkat modu diferentean, esan genezake idatzia dutela, beste hirurek, Mateo, Markos eta Lukas, modu sinoptikoan, eta esaten zaie evangelio sinoptikoa, eta oso eskema antzekoa daukate, eta Jesusek egindako gauza asko aipatzen dituzte. Joanek ordea, garrantzi handi ematen die hitzaldiei, eta mirarietan 7 aukeratzen ditu. Bere esan asko, bere ustez, esan zuenak edo Joanek 7 aukeratzen ditu. 7 zenbakia gainera, beti eukitzen du, liburu santuetan halako esanai simboliko bat. Eta osotasuna ekartzen digu gogora 7 zenbakia. Guntarentzako 7 zenbakia oso importantea zen. Angoikoak 7 horietan egin zuen mundua 7 hori askotan ekartzen zaigu. Eta Joanek aipatzen dizkigu 7 dira. Eta hau dugu azkenekoa Joanek aipatzen diguna. Honek eukizuen alako ihartzuna, eta alde batetik jende askorentzako izan duzan bere Jesusen ganeko fedea sendotzeko ekintza ezinbestekoa. Jende asko esan zuten begira, ze nolako pertsona dugu alde batetik ona eta bestetik ahaltsua. Eta horrek ere, esan genezake, ekintza berak batzuengan fedea sendotu zuen bezala, beste justo kontrako eragina eduki zuen. Jesusen kontrako gorroto hori azkeneraino eraman zuten eta lehenik erabakita bali bazeukaten esan zuten lehenbailehen gauzatu behar badaukagu bere heriotza. Horrek erakusten dugu batzutan gauza berberak zer nolako eragin ezberdin eduki ditzazken pertsonaren jarreraren arabera. Guk eskatzen dugu Jesusi, gure jarrera beti izan dadila, ona, humila, berarengandik datorrena beti maitasunez eta fedez eta onartzeko gauza izan bezala. Eta hoxe datorren astean erramu ilainea eta aste santuari hasiera emango diogu. Sinisten dut jangoiko eta guztidun zeru lurren egitea. Sinisten dut, haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko ital guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera
datorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Inkarnasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoen alde, gaurko bezasatuko bereziki, gogoan hartuko dugu jaunak ere baitan hartu eta handik gurean egin dezan, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunari. Tartez. Amen. Eta egizu opari honek garbi gaitzala, Kristau sinismenaz argitu behituzunok, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun izuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki dabai eta zuzen ornai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko hau guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egiazko gizona da, izan ere, Lazaro adiskidearen gatik negar egin zuena, eta betiko jainkoa, hildakoa obitik atera zuena. Berak, gizon emakume guztietaz errukiturik, bizi berrira eramaten gaitu, salvameneko sakramentuen bidez. Beronen bitartez, zure haunditasuna aitortzen dute aingeluek, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onar ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzaguna guk ere gure kantu hotsak. Santu, Santu, Santua,
santu egizkizu bada, ogitarro hauek zure espiritua itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak gure zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok hontatik, hau nire odolaren kalizarata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizgizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenea joan diren gure semideak eta hildako guztiak bereziki Antonio. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin apostolu santu egin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guzti horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsinari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerena, santo izan bedi zure izena, eta bedi zure reinoa, egin bedi zure naia zerro zela lorrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barakatu gure zorrak, guk ere gure zortu nahi bakatzen gure zero, eta ez dute talera laman, baina nera gaitzatzen betzete. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Zure pakea ekarri. Jangoikoaren bildotza,
izan gaitezela errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jaun zuekin, eta zure espirituarekin. berenka zaitzatela jainko guziadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen.